Gabeloki hasi gaitezen, gure aho eta buru, eta biondiei kontra eitean, degu orain guk elburu. Baino gauza bat esan behar deta esango detxe guru, ona aurrean dagoenean txarrak isilik egon behar du. Txarrak isilik egon behar du. Jokin banekin larun batian, etzuela etorri nahi. Oresatik antzo zerrandila, hartu bazion bai usai. Eunero deika banuen bihintzat, gizon egon zaitela sai. Igual egon gobai zera zure, kriston omen aldian zai. Kriston omen aldian zai. Esandako horrek baute du, horren beste zer ikusi. Guk horren beste badakigu bai, sinceridadez nagusi. Baina banuen ilusio bat, ta nahi dizut erakutsi. Gauean etxera eman behar nauzu, limusina eta guzi, limusina eta guzi. Omenaldiak badakar kezka, ta badakar zerresana. Ni bitarteko soia naiz eta honaizuten zure gana. Ta limusina eskatzen dezu, ta hori zeinek eramana. Bertsolaritan zuk dezu Jokin txofer honenaren fama. Txofer honenaren fama. Zerrandila eskatu dezu, haundigila bai aukeran. Ikusten zaitut omen aldilan, handina jaren tankeran. Limusina hori luzia eta zabalegi ezotedan. Limusinarik ez dakabitzen Oresako karreteran. Oresako karreteran. Oresan degu errepidea, okerra eta kaskarra. Eta onartu beharko degu, gure destino baldarra. San Estebane orgoian zeok, aze paraje eharra. Ireatxonak nune amantzizkin, gure ustapide zarra. Gure ustapide zarra. Alper alperrik hariko zera, aitonaren aitzikilean, lehen zarrei buruz jardun ondoren, horren modu egokian. Pertsonajeak gogoan hartu, lehen golazka otxikian. Haiek biegun eiken zituzten, iristen ziren tokian. Iristen ziren tokian. Ka izango da gure azken lana, gure azken lana. Ta juerga joateko badaukagu plana.
hauek nun irabazi horrelako fama. Ez dugu irabazi da zuek emana. Ebrea zan baina egia zan dana. Ebrea zan baina egia zan dana. Merezi alde zute zuen ekitaldia, zuen ekitaldia. Merezi gabe ez da eiken omenaldia. Antolatzaile hauek da mutualdia. Ikusi alde zute ondo eguraldia. Hau da antolauko deu, antolauko deun azkeneko aldia. Hau da antolauko deun azkeneko aldia. Guk ere mereziko degu baseo zer, degu baseo zer. Babai besarkada bat eta mila esker. Asko merezidunak ez du izaten ezer. Dozer merezitzeko gabiltzagu oker. Bintzat sentitzen degun aiadina plazer. Bintzat sentitzen degun aiadina plazer. Baina beldur txiki bat geratzen zaigu bai, geratzen zaigu bai. Ni bakarrik nintzela, irezala izlasai. Zoz errandiagia ez genun jarri nahi. Baietz biak ikusi, malkoz bustita blai. Izango algera behintzat aguantatzeko blai. Izango algera behintzat aguantatzeko gai. Gure etxian ere batzuk dira larri, batzuk dira larri. Jokin ire alabi, mintzat ez ekarri. Lehen ere ikusitzen baitizki ausarri. Ni semeekin natorta parke bat jarri. Ez gaitzazue utzi oso parreari. Ez gaitzazue utzi oso parreari. Bideotan zaudete bikote polita, bikote polita. Ile geixeagokin zein ederra pinta. Akabonik aspaldi ez detibilita. Ikusi aliteke argia itzalita. Itxura obiagoa txapela jantzita. Itxura obiagoa txapela jantzita. Baina txapel haundioi geratu urruti, geratu urruti. Nik badaukat bai naiz da letrak ez eduki. Oroitzapen polita, dezu hori beti. Harrigarria zaio hori bai zenbaiti. Beste ronda bat egin izango deu aski.